Asteburu honetan hainbat inkesta ezagutu ditugu, gaur bertan argitaratu da azkena, denek dute gauza bat komunean, garaipena Eusko Alderdi Jeltzaleari ematen diote. Ondo dago, hori ona da, baina egia esateko kezkatu egiten nau. Bai, kezkatu egiten nau konfiantza gehiegi izateak, kezkatu egiten nau jendea bozkatzera ez joateak. Garaipena gauza segurutzat ematen du eta horrek eragina aldu jendea etxean geratzea, bozkatzera ez joatea. Mesedez, ez zaitezte lasaitu eta ez ezazue lasaituasuna transmititu ingurukoei, lagunei, zenidei, erantzunkizuna transmititu behar diegu. Tentsinoa, zenbatzen den bokoto bakarra da, urnan sartzen dana. Kontuan izan Euskadiren etorkizuna dagoela jokoan. Hobe ordu erdiko lana, 4 urteko negarra baino, gogoratu, hobe ordu erdiko lana, 4 urteko negarra baino.